eta bai zuen eta bai epaien erabakiak entzun aurretik agur bana eskatuko dugu. Aurretik izan dugu nahiko berriketa, jadanik bukatu da gaurko azterketa. Txintxo egon zerate jarririk arreta, ezin gehiago eskatu gustora nagota. Martxoan bertxoan eskatu nuen, bi urteko eszedentzia. Naizta gaurkoan eman didaten kantatzeko lizentzia. Nervioz josita naizta aurretik baneukan esperientzia. Ta bukatzeko gauzatxo bat nainuke goraipatzia. Eaz etxapelketak daukan onelako audientzia. Tralalaralaralarai, onelako audientzia. Saioa zieratik publikoaren soa, aurrera eman araziz guztioi pausoa. Zuekin pasatu nahi nukenik osoa, momentu infinito bat guztiz gozoa. Zuekin pasatu nahi nukenik osoa, amabi hilabete bituen martxoa. Dagoeneko bukatu dira ia martxoko ekintzak, ta txapelketa ondo joan da, hori xe uste dut nik behintzat. Hor zehar entzun delan kontu bat, arz hartu ezaztue aintzat. Urrengo urtean apuntauko da gabiriko talderen bat. Pertsona bati eskaini nahiak, jada ezin inatzera. Argentinara joan adatan, horixen ere galera. Bederatzi bat anai arreba, ta bera de guzarrena. Gaurko saioa elirentzako, hori da nere aukera. Benidortik gaztetxera, igerin etorri gera, hainbeste txalo jodizkiguten zalen artera. Erabilia zeuskera, zale guztiok batera, ea bertsoa luzatzen degun martxotik urtera. Funkiari egina diogu, zegokion ez tartea. Gure aldetik jarri degula jarri biharreko partea. Eta gaurkoan hemen jartzea, hau sekulako zortea. Zoragarria da hemendikan zuedenok ikustea. Zoragarria da hemendikan zuedenok ikustea. Joe, ze modu fulero puta, abanera botatzeko. Baina gurra bota behar bet, orain dana eskertzeko.
Urdeai koldo eta aizpuru, Garrido ere perfecto. Julen eurrengon zuk badituzun bi potrona igotzeko. Asteko aipamentxoak hemen, ordoak izu oierku. Zu bezelako langile gabe, lokal hau ezin altxatu. Kuzarra laupareta zirenta, orain dira zortzi arku. Bertan ibili dira denboran, zahar gazte jonki peku. Hogeita marrurte pasata, poz hau ez dala gelditu. Ni behintzat bertan bizi naizta, netxe mon naiz sentitu. Guk geuk asmatu, guk geuk gozatu, amets fabrika den gazteleku. Amets fabrika den gazteleku.